Danoi eta ongi etorri gaurko gobernu kontseiluaren osteko agerraldira. Dakizuenez, ohikoa den bezala azken asteetan gai zerrendan jorratu ditugun gaiak aipatu baino lehen COVID-19 gaitzaren ondorioz hildakoen senitartekoei gure maitasuna eta gure gertutasuna adierazi nahi diegu, gure doluminak noski, eta COVID-19aren ondorioz kolpe latza jasan duten eta jasaten ari diren guztiei ere gure maitasuna eta gure gertutasuna adierazi nahi diegu. Kolpe handia jasan dute, jasaten ari dira bai osasun ikuspegitik, ekonomikoki eta emozionalki ere hainbat eta hainbat gipuzkoar, eta Gipuzkoako Foru Aldundiaren izenean gure maitasuna eta gertutasuna adierazi nahi dugu. Une latzak bizitzen ari gera, egoera gogorra dugu eta gipuzkoarrei eskatzen diegu ahalegin berezia egiteko momentu honetan egindako ahaleginari eusteko eta horrela jarraitzeko datozen egunetan ere, dakizuen bezala egun hauek erabakiorrak baitira datuen bilakaerari dagokionez eta baita COVID-19aren bilakaerari dagokionez ere. Beraz, hobe dugu orain esku hartu beranduegi izan baino lehen. Gipuzkoako Foru Aldundiak noski lankidetzarako borondate osoa du, bai gainontzeko erakundeekin eta baita gainontzeko elkarteekin ere, eta bide horretatik eutsiko diogu, baina edozein kasutan berriro ere diot gipuzkoarrei eskatzen diegu arduraz jokatzen jarraitzeko. COVID-19ari muga jartzeko behin betiko. Gai zerrendari dagokionez, gaurkoan hiru gai jorratu ditugu gobernu kontseiluan. Lehenengoak poligono 27arekin zerikusia du, sarbide berri batekin. Bigarrenak berdintasunaren arloan onartu ditugun diru laguntzekin, eta hirugarrena ohi bezala gizarte zerbitzuetan ditugun baliabideen, datuen eguneraketa egin dugu. Lehenengo gaia beraz, 27 poligonoa Donostian kokatzen dena, Martutene auzoan, hori irteera berri bat emango diogu, eta Gipuzkoa 21-32 errepidearekin, Astigarraga parean dagoenarekin lotura egingo dugu. Gaur onartu duguna kontratazio espedientea da, exekuzio proiektua eta obra zuzendaritza. 27 poligonoa ikusten dan bezala parke zabala da, enpresa asko dago bertan eta sarbide bakarra du. Eta honek ere eragin zuzena du inguruko trafikoan. Gipuzkoa 40 errepidean dagoen biribilgunetik du sarrera eta inguruan trafiko, eragin handia du. Helburua horixe du, alegia trafikoa arintzea, bertan eta baita inguruan ere, sarbide berri bat ematea poligono 27ari, eta gaur onartu dugun aurrekontua 6,7 milioi eurokoa da, ehuneko hogeita bateko beza barne, eta lana bukatzeko epea 10 hilabetekoa da. Dakizuenez, eskuartean geneukan proiektua, urte hasieran onartu genuen berau, baina COVID-19aren eraginez eta jakinik, zer nolako inpaktua izan zuen diru publikoetan, gure baliabide publikoetan, eten egin behar izan genuen, orain egoera bestelakoa da, defizitari eusteko aukera daukagu, zorpetzeko aukera daukagu, eta beraz proiektua berreskuratzeko gai izan da Gipuzkoako Foru Aldundia eta gure konpromisoari eutsiko diogu. Lehen aipatzen genuen bezala, proiektu inportantea da, abantaila asko eskaintzen dizkio inguruari. Lehen aipatzen nuen bezala, poligono 27ari irteera berri bat ematen zaio, orain arte aipatzen nuen bezala bakarra du, eta gaitasun handiko sarearekin lotura izango du, alegia A hamabostarekin eta AP zortziarekin. Gipuzkoa 40 biribilgune inguruko trafikoa asko arinduko du, eta gainera Donostia eta Astigarragako udalek eskaera hau behin eta berriz egin zioten Gipuzkoako Foru Aldundiari. Pixka deskribatzearren nola izango dan lotura hau, Gipuzkoa 21-32 errepidean Astigarraga parean 7,2 kilometroan bide bitarte biribilgunetik irtengo da lotura hau, eta poligono 27ra iritsiko da zuzenean, Ubarburu pasealekuari lotuko zaio beraz bide hau. Bigarren gaia gaurkoan onartu deguna, berdintasun arloko diru laguntzak. Badakizue Gipuzkoako Foru Aldundiarentzat erronka nagusia legealdi honetan izan dela eta izaten jarraitzen duela Gipuzkoa izatea desberdinkeria gutxien duen lurraldea, eta desberdinkeriak aipatzen ditugunean genero ikuspegia aintzat hartzen dugu, baita baliabide ekonomikoak, hizkuntzarenak, eta abar, eta abar. Kasu honetan, 400.000 euro bideratu nahi ditugu genero ikuspegitik berdintasuna lantzen jarraitzeko, desberdinkeria gutxien duen lurraldea izateko Gipuzkoa horretan aldundia buru belarri dabil lanean, baina ezinbestekoa du gainontzeko elkarte eta eragileen lankidetza. Eta zentzu horretan alor honen aldean jarraitzeko konpromisoa berresten dugu eta baita behar duten elkarteei ere laguntzeko. Zentzu honetan guk onartu duguna da 400.000 euroko diru laguntza, leheno aipatzen nuen bezala, inplikazio ezinbestekoa dugu eta besteak beste, azpimarratzearren adibidez 2020garren urtean 400.000 euroko diru laguntza onartu genuen, 37 elkartek jaso zuten diru laguntza hori, 6 elkartek eguneko jardunetarako eta 31 elkartek proiektu zehatz batzuetarako. Aipatzearren bat aipatuko dut 2020garren urtean finantzatzen lagundu degula eta IME elkarteak bultzatzen duen proiektu bat, emakume etorkinak industria mundura abiatzeko edo bide horretan jartzeko formakuntza saioak eskaintzen dituzte eta guk horretan lagundu dugu diruz. Miguel Altuna ikastetxearekin elkarlanean. Hirugarren gaia gaurkoan aipatu duguna, Gobernu Kontseiluan ohi dugun bezala, egunero ematen dizuegu zerbitzu publiko hauen eguneraketa, bai erabiltzaileei dagokienez, gure esparru guztietan, zerbitzu publiko guztietan. Aipatu nahi dut Gipuzkoako Foru Aldundiak artatzen dituela COVID-19 aurrean zaurgarrien diren pertsonak, alegia adinekoenak eta patologia gehien duten pertsonak artatzen ditugu gure egoitzetan. 5.425 plaza dauzkagu, 75 egoitzetan banatuta. Momentu honetan, erabiltzaileen aldetik, 114 kasu positibo dauzkagu, Gipuzkoako 17 egoitzatan. Hauetatik bi ospitaleratuta daude, horietatik 78 Eibarko ospitaleko planta sozialean edo Ordiziako COVID-19 gaitzagatik sortu dan egoitza berrian edo egoitza eguneratuan. Abuztuaren 11tik hona, bigarren olatua ezagutu genuenetik hona, tamalez 44 hildako izan ditugu Gipuzkoako adinekoen egoitzetan, eta 98 lagun sendatu dira COVID-19 gaitza eta gero. Hori erabiltzaileei dagokienez, langileei dagokienez, 87 langile daude momentu honetan diagnostiko positiboarekin, Gipuzkoako 38 egoitzatan. Bigarren olatu honetan 129 langile sendatu zaizkigu. Gainontzeko zerbitzuei dagokienez, eguneko zentroetan azken astean 17 positibo berri atzeman ditugu. Desgaitasuna duten zentroetan azken astean 6 positibo atzeman ditugu eta gogoratu 886 plaza dauzkagula Gipuzkoan. Gizarte inklusioan 5 positibo atzeman ditugu, 417 plaza daukagularik, adingabeen artean positibo bakar bat, 400 plaza dauzkagu, eta horiek atzemateko PCR proba asko eta asko egiten ari gera, 36.508 proba egin ditugu diako profesionalekin batera, eta horren adibide azkeneko astean 4.337 proba egin ditugu egoiliar eta langileen artean. Bien, resumiendo, como les decía, en el Consejo de Gobierno de esta mañana hemos tratado tres asuntos, hemos abordado tres asuntos. El primero de ello tiene que ver con la nueva conexión entre el polígono 27 y las vías de gran capacidad. Hemos aprobado el expediente de contratación del nuevo proyecto de conexión de la Guipúzcoa 2132 en Astigarraga con el polígono 27. Es un proyecto que se aprobó ya a principios de año, pero que a consecuencia del COVID-19, a consecuencia del impacto económico que tuvo también en las arcas públicas, tuvimos que suspender. Ahora tenemos una situación diferente, podemos acudir al déficit. Por lo tanto, tenemos capacidad de volver a poner en marcha este proyecto, que es muy importante y tiene un presupuesto de licitación de 6,7 millones de euros con 21% de IVA incluido. Saben que el polígono 27, situado en Martutene, en Donosti, es un polígono muy extenso, un parque muy extenso que tiene un único acceso y el principal objetivo es descongestionar las vías de acceso y todo el entorno. Hemos abordado un segundo punto también en el Consejo de Gobierno de hoy, aprobando una convocatoria de ayudas para el ámbito de la igualdad. Saben que el reto principal que tiene la Diputación Foral de Guipúzcoa es conseguir que el territorio guipuzcoano sea el de menos desigualdades a nivel de Europa y, por tanto, en el mundo. Y estamos hablando tanto de posibilidades económicas, de género, de lengua y demás. Para eso hace falta la implicación de la sociedad organizada y, por lo tanto, hemos aprobado esta convocatoria de ayudas para dar un impulso a las asociaciones que nos puedan ayudar en esta labor. Tenemos un movimiento feminista muy sólido y, por lo tanto, seguiremos trabajando con estas asociaciones para conseguir dicho reto. Tercer punto que hemos abordado en el Consejo de Gobierno de hoy tiene que ver con la actualización de los datos de los servicios que ofrece la Diputación Foral de Guipúzcoa en política social. Saben que el colectivo más vulnerable frente a la enfermedad del COVID-19, las personas de mayor edad y con mayores patologías, se encuentran en los centros residenciales de Guipúzcoa. Tenemos a día de hoy 114 casos positivos repartidos en 17 residencias de Guipúzcoa. Conocen que tenemos 5.425 plazas en Guipúzcoa en 65 residencias. De estos 114 casos positivos hay 2 personas que se encuentran hospitalizadas y 78 personas en la planta social del Hospital de Eibar y en la residencia de San José de Ordizia. Desde la segunda ola del 11 de agosto han fallecido lamentablemente 44 personas residentes y 98 se han recuperado. En cuanto al personal de residencias, hay 87 casos positivos repartidos en 38 residencias de Guipúzcoa. En esta segunda ola se han curado 139 personas trabajadoras en un total de 47 centros. Insistimos en el enorme esfuerzo que está haciendo la Diputación Foral de Guipúzcoa en colaboración con el personal profesional de la DIA para detectar la enfermedad. Se han realizado 36.508 pruebas PCR, la última semana 4.337 pruebas entre personal trabajador y personal residente. En cualquier caso, y más allá de insistir en el esfuerzo que está haciendo la Diputación Foral de Guipúzcoa para la detección de la enfermedad, debo insistir una vez más, como suelo hacer también todas las semanas, en la enorme labor que está realizando el personal de las residencias, también la confianza y la labor que están realizando las familias, que lo están viviendo con dificultad, evidentemente, el impacto emocional es terrible, y también a las personas residentes. Por tanto, el reconocimiento y agradecimiento a todas las personas que están dando lo mejor de sí mismas en las residencias de ancianos de Gipuzkoa. Hortik aurrera, galderaren bat izango bazenute, erantzuteko prest naukazue. Cualquier pregunta que quieran realizar. Bai, egun on. Martuteneko kasuan jakin nahiko nuke noiz espero duzuen lanak hastea eta ze luzera duen tarte hori. Printzipioz gu gaur onartu duguna da espediente hori, beraz, abian jartzeko gutxi gora behera 5-6 hilabete behar dira. Obrak martxoa inguruan hasiko lirateke eta 10 hilabeteko epea daukate obra horiek burutzeko. Beraz, 2021ko martxoan hasita, 10 hilabete beranduago urte bukaeran bueltan amaitzeko moduan egongo ginateke 2021ko bukaeran edo 2022ko hasieran. 5-6 hilabete martxan jartzeko eta gero 10 obrak burutzeko. Bien, como les decía, hoy hemos aprobado el expediente para iniciar las obras del polígono 27. En cualquier caso, necesitamos 5 o 6 meses para la adjudicación. Sería más o menos el mes de marzo del año 2021 y luego la ejecución de las obras duraría unos 10 meses. Por lo tanto, la obra acabaría a finales del 2021 o a inicios del 2022. Ze luzera du tarte horrek? Gutxi gora behera. Lotuneak zenbateko luzera duen ez dut ezagutzen, baina kasuan galdetuko dugu. Baina, nahi baldin baduzue ibilbidea bai esango dizut, Astigarragako biribilgunetik hasten da, eta hortik Petritegiko bidetik jarraitzen du bere ibilbidea, eta gero han gainetik joanda, zuzenean 27ra iristen da. Ubarburu pasealekura oker ez baldin banago. Bale, Luzera zenbatekoa dan ez dut ezagutzen. Bale, bale. Covidaren kasuan atzo Jaurlaritzak esan zuen 300 milioitik gorako gainkostua eragin diola Covida kudeatzeak. Ez dakit diputazioak halako kuantifikazio bat egin duen bere kasuan, eta egin baldin badu zein departamenturen bizkar erori dan gainkostu hori, mesedez. Bietan euskaraz eta gazteleraz. Momentuz kuantifikaziorik ez du egin Gipuzkoako Foru Aldundiak hasieratik esan dugu dena ematen ari dela Gipuzkoako Foru Aldundia batik bat lehentasunezko esparruetan, gizarte politikan besteak beste, eta beraz dena emate horretan esan nahi genuen ere gure baliabide danak horretara bideratuta dauzkagula. Kuantifikatzeke daukagu beraz, baina gure baliabideak horretan gastatzen ari gera jakinda zer nolako inpaktua daukan gure baliabide publikoetan, baina kuantifikaziorik ez daukagu gaur egunez. Eta zein departamentu ari dan bere bizkar hartzen batik bat? Bueno, oso banatua dago, gizarte politikan noski hor kostu handia daukate bere gain, baina departamentu guztietan dauka eragina. Azken finean COVID-19 gaitzari aurre egiteko hainbat departamentutan aldaketak egin behar izan dira. Nere burutik hasita ere gobernantza departamentuan, hor baliabideak sortu behar izan dira, langileentzako ere bai segurtasun neurriak, beraz gainkostu handia eduki dugu departamentu guztietan eragina izan dutenak, eta ogasunean ere antzeko parezido, hartu dituzten neurriak ere, COVID-19 aurrean hainbat neurri hartu dute eta horrek ere bai izan du eragina, beraz departamentu guztietan badu, baina espreski nik esango nuke aurretik gizarte politikan, sekulako eragina izan dutela, eta baina kuantifikatzeke daukagu. Bien, les decía que no tenemos cuantificado el importe del impacto del COVID-19 en la Diputación Foral de Guipúzcoa. Sí sabemos cuál ha sido el impacto en cuanto a los ingresos, pero en cuanto al gasto que estamos realizando para hacer frente al COVID-19 lo tenemos sin cuantificar. En todos los departamentos, evidentemente, tiene un impacto, empezando por el departamento de Gobernanza, que es el departamento que mejor conozco. Evidentemente, todas las medidas que hemos tenido que adoptar para frenar la enfermedad, para proteger al personal trabajador de la Diputación Foral de Guipúzcoa, tiene un impacto evidente, y más allá de ello, el departamento que más impacto puede tener es, evidentemente, el departamento de Política Social, puesto que ha tenido que poner muchísimas herramientas en marcha para ponerle freno al COVID-19 y hacer un trabajo directo con todas las residencias. Sí, ¿se prevén nuevas restricciones de cara, bueno, a posible nuevo confinamiento, posible restricciones también a la movilidad en la reunión que se va a establecer el jueves, creo, ¿no?, por parte del Gobierno vasco? No sé si se ha analizado ya desde la Diputación si va a haber nuevas restricciones en las residencias. ¿Hay algún plan? Tenemos todos los planes encima de la mesa. Nosotros estamos insistiendo muchísimo en el cumplimiento de las normas que se han establecido por parte de Sanidad, en este caso, del Departamento de Salud. Estamos pidiendo a la ciudadanía que cumpla esas normas que se han establecido precisamente para evitar escenarios peores. Todos los planes están encima de la mesa, lo que no voy a hacer es adelantar. Nosotros tenemos que esperar más o menos miércoles, jueves por la mañana para saber cuáles son los datos actualizados en ese momento, puesto que es el momento en el que veremos si efectivamente las últimas medidas que hemos adoptado han tenido un efecto en la enfermedad y en su evolución, y en función de eso tomaremos medidas más restrictivas o no. Pero, insisto, está en manos de todas nosotras, de todos nosotros, ponerle freno a la enfermedad, y conoceremos el impacto el jueves por la mañana más o menos, y a la tarde se decidirá en función de eso. Pero, evidentemente, estamos trabajando todas las alternativas. Bai. Horri dagokionez, momentu honetan guk ezin dugu aurreratu zein izango den gaixotasunaren bilakaera, ikusten ari gera egunez egun zein den bilakaera hori, datuak ezagutzen ditugu egunez egun osasun departamentuak adierazten dituelako, baina azken neurrien eragina zein izan den jakiteko asteazken arratsaldea ostegun goizera arte itxoin beharra daukagu. Orduan ikusten da, 10, 12 egunen bueltan ikusten da zein den benetan gaixotasunaren bilakaera azken neurriak kontutan hartuta. Beraz, ostegun arratsaldean erabakiko da hori. Guk noski alternatiba guztiak mahai gainean dauzkagu, lantzen ari gera horiek guztiak, baina ostegun goizera arte ez dugu jakingo zein den azken neurri horien eragina gaixotasunean. Horren arabera erabakiko da beraz. Bai, nik azkeneko galdera bat. Helen, herritarren ardurari dei egin diozu eta jakin nahiko nuke aztertu duzuen bereziki edo zergaitiak mahai gainean jarri dituzuen ze gertatzen ari den Zumaia bezalako herri batean edo ze esanik ez Urnietan. Galdera hori erantzuteko gaitasuna izango banu benetan. Ondo legoke, baina egia da guk ere harriduraz ikusten dugula zein den gaixotasunaren bilakaera, nola mugitzen ari den herriz herri, eta horri erantzun bat emateko gaitasunik ez dauka tamalez. Guk galdetu dugu, ulertu nahi dugu zergatik gauden parametro horietan, kezkagarriak direla oso, oraindik ez daukagu erantzun egoki bat horri emateko, baina edozein kasutan erakunde bezala ikusita horri erantzuteko gaitasunik ez daukagula, bai eskatzen duguna da herritarren inplikazioa eta babes neurri hauek muturrera eramatea batipat datozen egunetan, hain zuzen ere, freno bat jartzeko gaixotasunari, hori bai badago gure esku. Zergatia ez dakigu, ez dugu ezagutzen, baina nola ekidin bai. Eta horretarako herritarren inplikazioa beharrezkoa dugu. Erderaz. Bien, no tenemos una explicación para explicar por qué está funcionando así el COVID-19 en Guipúzcoa, por qué de esta manera tan rápida se está expandiendo por el territorio. No tenemos respuesta a eso, evidentemente la hemos pedido, pero en principio tampoco hay acuerdo en relación a cuál es el razonamiento o cómo está funcionando la COVID-19 en el territorio de Guipúzcoa. Es verdad que se está moviendo por territorios, pero no tenemos una explicación objetiva, una explicación que ofrecerles. En cualquier caso, lo que sí tenemos es la herramienta para ponerle freno a la COVID-19, que es tener en cuenta las medidas que ha adoptado el Gobierno vasco, entre otras instituciones, el uso de la máscara en todo momento, las distancias de seguridad y el lavado frecuente de manos. Eso sí está en manos de todos, por lo tanto, no tenemos la explicación, pero sí la herramienta para ponerle freno a la enfermedad. Y eso está en manos de todos y, por lo tanto, hace falta la colaboración de todo el mundo. Sí, con respecto al transporte público, ayer la diputada anunciaba que efectivamente el 100% de los servicios están en marcha ya desde junio, que se cumple el 80% de aforo, pero estamos viendo imágenes en Lurraldebus, las diferentes líneas de Lurraldebus, sobre todo igual en horas puntas, ¿no? Y en Euskotren, de esas aglomeraciones, de esos momentos un poco de que se junta demasiada gente, ¿no? Desde la Diputación ¿se va a ofrecer alguna alternativa? ¿Se ha pensado en habilitar nuevos servicios en horas punta? Porque sí que se están produciendo esas aglomeraciones y la gente se está quejando, ¿no? Y ahí puede haber contagios. En relación al transporte público, nosotros ya en la fase de desescalada, el mes de junio, adoptamos por nuestra parte la decisión de que el aforo no fuera del 100%, como se pedía, sino que fuera del 80%. Y tenemos la constancia, porque está monitorizado, en que en todo momento en los autobuses del Lurraldebus, que son los de nuestra competencia, no se rebasa en ningún caso el 80% de aforo. Insisto, la norma general es que el aforo es del 100%. Nosotros ya desde el mes de junio estamos con un aforo del 80%. Monitorizamos en todo momento cuál es la situación real de todos los autobuses de todas las líneas y ahí hemos tenido que reforzar dos líneas únicamente, que son Hondarribia-Donosti y Rentería-Donosti. Esas dos líneas se han reforzado, vemos en todo momento cuál es la situación. Hemos reforzado también las líneas a los hospitales y hay dos líneas que se han suspendido porque son líneas nocturnas que evidentemente con el toque de queda a las 11 de la noche evidentemente no hacían falta. En cualquier caso, insisto, estamos en el 80% del aforo, monitorizando en todo momento cuál es la evolución y cuando hay necesidad se refuerza o se ofrece un nuevo servicio. Pero es verdad que es difícil saber de antemano cuál va a ser el movimiento que pueda haber en cada parada de autobús. Es muy difícil saberlo de antemano cuando tenemos una movilidad que es difícil de prever, ¿eh? Pero, insisto, 80% de aforo, monitorizado en todo momento. Ha habido un único momento en el que ha habido 5 personas que se han tenido que quedar fuera y hemos reforzado esas líneas. Por lo tanto, seguiremos trabajando en ese aspecto y adaptando nuestro servicio a las necesidades que pueda haber, porque ahora mismo también con la reducción de la movilidad ahí también hay mucho movimiento y mucha necesidad de cambio. Y seguiremos trabajando. Bestelako galderarik egongo balitz? Bai? ¿Alguna otra pregunta, perdón? Honekin bukatuko genuke. Eskerrik asko guztioi eta egun ona izan dezazuela..